Gaurkoan txalakari, Unai Elorria idazlea. Ezke ba, ikasketak oso gauza bitxia izan zen bizitzan izan ere, nik prematrikula unibertsitaterako egin nuen arkitektura egiteko. Ja bideratuta nengoen, da azken hilabetean erabaki nuen, nire gustatzen zitzaidana zela hizkuntza, literatura eta bako gauzak eta letrak batez ere. Zientzia, zientzia moldatzen nintzen zientzietan, baina nire bidetik hartu nuen da letretara filologiara joan nintzen. Sari hori batez ere izan zen leiho bat zabaltzea moduan, ez? Izan zen ni oso gustora nengoen euskal kulturan, da euskal irakurleekin eta euskal idazleekin eta lako baten horrek ekarri zuen batez ere itzulpena, nire obra zabaltzea beste leku batzuetara, ez bakarrik gaztelaniara, baita italiera, alemaniera, eta hor etorri zen itzulpen pilo bat, bidaiak egiten hasi nintzen, ezagutu nuen beste realidade bat, beste mundu bat, eta horrek ekarri zuen, lehen esan duan leiho hori zabaldu eta kanpoan zer dagoen ikustea, ez? Nobelako protagonista zelakoa dan, ez da oso errez adierazten, izan ere oso bere ezaugarriak eta oso sakabanatuta daude liburuan zehar. Ari oso bat hartzen du nobelak, bere bizitza osoarena, baina bere bizitza eta bere prozesua kontatzen da munduan gertatzen ari den biolentziaren bitartez, ez? Orduan, pertsonaia baino gehiago, garrantzia handiagoa dauka inguruak eta inguruan biolentziak. Sasoiak daude, ez? Batzuetan ez tozu imaginatzen zure burua literatura gabe, beste batzuetan esatuzu literatura alde batera utzi behar dozu da derrigor, eta beste gauza batzueta dedikatu, eta idazle askok esaten du eta egia da, behar bada idatzi gabe emango nituzkela egun batzuk, eta hilabete batzuk eta urte batzuk, baina irakurri gabe hori bazte kontu bat da, ez? Irakurri behar da, eta hori da behar izan bat barruan daramaguna, da nik uste dut hori gabe ezingo nukela. Idatzi gabe, ez da egit, beste estimulo batzuk eta auki ezkero behar bada egingo nuke idatzi gabe pasatu aldikada batzuk. Enaiz oso beste gauza askotan naiz apuratu obsesiboa, baina horretan ez. Nik berdin idatziko nuke mahai baten gainean, aulki baten gainean, lurrean, ez dut ezer behar inguruan. Izan ere, lehenengo novela amaitu nuen nire etxeko terrazan, justo loba jaio zalako eta negar batean ari zalako egunero, ezin nuen kontzentratu eta azkenean terrazara igo, lurrean jesarri eta han amaitu nuen novela, beraz, horretan enaiz bat ere obsesiboa. Nik egorea oso ondo ikusten dut, datu zehatzik eta ez daukat, baina oso ondo ikusten dut, hau da, ugara herri oso txiki bat, hizkuntza oso txiki bat, eta literatura beti da, hizkuntza handietan ere beti da gauza minoritario bat. Orduan, oso txikia den leku batean minoritarioa hartzen baduzu, derrigor, saldu behar duzu oso gutxi. Eta hala ere guk saltzen ditugu 4.000, 5.000 ale liburu bakoitzeko. Beraz, esango nuke ezin gerela kexatu, daukaguna daukagu. Alde batetik mesede behar bada, eta beste alde batetik kalte, azken batean hori da derrigor datorren gauza bat. Beti kexatu izan gara, edo gizateria beti kexatu izan da gauza berri bat etorri denean. Imprenta etorri zenean ere kexatuko zen baten bat. Lumak galduko zirelako edo eskuziatzitakoak, eta beti kexatu izan gara gauza berriak datu zenean. Ez da kalterako onerako izango da, gauza berria da, etorriko da, gailenduko da, eta horrekiko dugu, eta 100 urte barru liburu bat zer den ere ez du jakingo gazte batek. Berdin dio, kontua da historiak sortzea eta historiak irakurtzea. Musikak beti laguntzen du. Batez ere ez idaztean nik nire oso kontzentratuta egon, baina bai
hortik aparte entzuten dituzun doinuak eta bertsoak, koplak, poesiak, beti dauka zeozer poesiak, beti dauka barruraino sartzen zaizun zeozer, eta normalean hori nahi izaten duzu eman gero. Hau da, musika bidez, doinu bidez, jasotzen duzuna beste modu batera ematea da kontua. Eta horretan, adibidez liburu honetan baladak agertzen dira, balada sarrak, erromantzeak edo, eta horiek belarritik sartu zaizkit eta nik idatziz edo begietatik eman ditut, ezta? Ez da editori adibide hona da, baina hor dago. Lehendakaria izango bazina, kultura mailan ze gauza egingo zenituzke gauzak hobetzeko? Nik argi daukadana da, babestuko nukela sortzailea. Azken batean, guk daukagun, kanpotik daukagun impresioa da, administrazioak beti babesten duela ingurukoa. Hau da, editorialak, produktorak eta halako ekoizle handiak, ezta? Eta sortzailea gelditzen dela azken puntan eta inongo babesik gabe askotan. Orduan nik uste dut hori zaindu behar dela, zelan edo alan. Nola ingo nukeen ez dakit, baina badira moduak. Beste Islandiara eta beste herrialde batzuetara begiratu eta hor badira modelo batzuk, eta nik uste dut borondatea badao eta dirua badao, eta normalean dirua egoten da, naiz eta gero guri konbentzitu krisian gaudela, dirua badao, eta borondatea badao hori babesteko modua badago. Euskaraz sortu eztan ze sorkuntza lan ikusi nahiko zenuke etorkizunean?